Ni Jon Azko naiz, oriotarra, eskubaloi jokalaria, oain momentun Irunen jokatzen. Niretzako oso garrantzitsua da guk beti hemen eduki duguna zaintze hori, askotan kanpokoa ikuste dugu eta kanpokoa erakartze gaitu, baina bertan dakauna zaintzen jakin behar da baita. Gehien bat, gustatzen zaitelako eguneko erosketak egitea, batez ere modu horta ziurtatzetelako ze jate deten, guretzako hori garrantzitsua dela baita, eta gero bertako jendiak emateizun tratu horregatik. Niretzako igual erresa izan daiteke ohituta naholako nire eguneroko beharrak herrian asetzea, eta nik hori bide bat ikuste dut guzti hori zaintzeko. Ohitura horiek hartzia, ohitura horiek aldatzia, bertakoa konsumitzea, bertan bizitza egitea, eta hola herri bezala eta komertzio txiki bezala aurrera pauso bat emango genuke. Nik uste hori etxetikan datorki dela. Amak hilabeti hola erosi izan du, edo etxen behintzat hola erosi izan du deu, eta hori barneratuta geratu zait, eta ohitura hori hartu deu horrexegatikan. Garrantzia emate diulako jakitia zer datorren nondik. Gehien bat ziurtatze zehala hemengo dirua hemen gehatzeala, batez ere herriai beste impulso bat emate zaiola baita, hori herri txiki bat izan da, aurre ateratze hori erresagoa da, baina horrek ez du esan nahi ez deula babestu behar. Nik uste Urola Kostak azkenen herri handi bat bezala funtzionatzea dakala zentzu hortan, leku baten ez dauden zerbitzuak beste baten aurkitzea azkazulako. Bertako jendiak ematen gertutasuna inun ez dezu topatuko, horregatik bultzatuko nuke jendia eta animatuko nuke jendia bertan kontsumitzea, bertan bizitza egitea eta azkenen herri bezala aurre ateratzea.